Et après on présentera le voilà. Oui. Euskal moneta bat sortu dugu ekonomiaren bertokitzeko eta jaidu sortu dugu tresna bat erabilia izanen dela bakarrik Euskal Herriko entrepresetan eta gero lantegi horiek haien ordintzaileak ordainduko dituzte eta moneta horren bitartez eta horrek du sistema edo sare bat sortuko da Euskal Herriko lantegiak Euskal Herriko lantegiekin lan egiten dute. Hoi legala da? Bai, legala da. Ni Herrikoaren izenean eta Euskal Monetako lehendakariarekin joan gira Banque de Francera eta Frantziako bankura, bera arduratzen da monetaren sortzeaz eta han erakutsi dugu gure konbentzioa eta dena transparentzia osoan eta jan digute ez zela arazorik. Konkretuki norbaitek nahi bali badu eusko moneta erabili zer egin behar du? Konkretuki tokiko moneta bat erabiltzeko elkartearen barnean sartu behar da. Beraz hor euskoa erabiltzeko euskal monetan sartu behar da eta kidetza hartu behar du. Arpidetzak orain hasiak dira, aldiz laborantza gamararen urtebetetzea kari izanen da lehen moneten erosketak egitenko dira. Gaido han sortuko dugu, idekiko dugu bulego bat, nun euskoak trukatzeanko diren euren kontra.